Korrikaren dokumentalaren estreinaldia egin zen ostiralean Faktorian. Txakur gorria ekoiztetxeak egin du filma, AEK-ak enkargatuta. Pixka nahi izan duen Euskal Herriko txoko desberdinetako pertsona desberdinen bakoitzan esperientzia bat, hizkuntzakin daukan esperientzia hori jaso, edo hitzekin lelo hortatik abiatuta, hitzak bakoitzan nola eragiten duen eta zer dan bakoitzan. Marinek esan duen bezala, guk protagonista ezberdin horiei jolas moduko bat proposatzen genien, hitzen ingurukoa, hori litzake dokumentalaren zati bat, eta gero bestea pixkat edukiz betetzen edo saiatu ginen, ez? Pixkat beste zentzu hausnarketa edo zentzu politikoko bat edo ematen. Zati hori Lore Agirreren ahotsean dago eta garai bateko korrikazarretako irudiak uztartzen direla Lorearen ahotsarekin. Eta hau dena dator, enkargua jaso genuen AEK korrikatik ja duela denbora bat bai. Ilusio handiz jaso genuen enkargua eta oso pozik, baina aldi berean erronka ere izan da guretzako. Bai egin ditugu gidoigintzako lan ezberdinak orain arte, baina hasi eta buka guk egiten genuen lehenengo ikusentzunezkoa zen, ez? Hasi eta buka zuzendu eta hori dana. Eta oso polita izan da, luzeare bai aldi berean, pandemiak zeharkatu duelako, orain beste gauza guztiak bezala, baina oso pozik gaude. Gaurko ekintza bada, korrikarako atera dugun beste mugarri bat, ez? Hor aurkeztu genuen korrika bera, kanta aurkeztu genuen, gaur egun etorri gara ikusentzunezko orkestera, pasaden astean aurkeztu genuen ibilbidea bai, eta hemendik aurrerakoa, korrika kulturala gune didaktikoa, ziraguna, maileraguna, horiek dira geratzen zizkigun erronkak, ez? Eta pozik, Aiarako Heldoko Faktorian aurkeztu ahal izan dugulako, pozik pentsatzen dugulako korrikaren mezuan sakontzen laguntzen duela, eta pozik finean korrika egitera goazelako eta hitzekin jokatu nahi dugulako, ez? Hitzak egiten du hizkuntza, eta hizkuntza komunitatea egiten du, eta aldi berean bai, ekintzek egiten dute hizkuntzaren perbibentzia. Ordezkari instituzional ugari bertaratu ziren proiekziora. Martxoaren 31an Laudiotikan pasatuko da korrika. Iaz egoera zalata ezinezko izan zitzaigun geure herriko kaletatik korrika egitea, eta aurten korrika egingo dugu, disfrutatuko dugu eta euskararen alde korrika egingo dugu. Beraz, gustatuko litzaidak bai Hande Erañebarro moduan eta Laudioko alkate moduan jendia geure herritarrak gonbidatzea, eta noski martxoaren 31an guztiok espero zaituztet korrikan. Desiatzen nago, hitzak ekintza bihurtzeko, Amurrion martxoaren 31an korrikari paso emateko, bertan parte hartzeko, euskarari auspoa emateko, eta aukera paregabea daukagu ez bakarrik Aiaraldeko kide guztiok, baita ere bai Araba guztiok, erakusteko mundu osoari euskarak asko duela esateko berton, Amurrion, Aiaran, Aiaraldean, eta nola ez Araban eta Euskal Herri osoan. Desiatzen nago, hitzak bakarrik ez, ekintzak egia bihurtzeko, azken finean gu guztiok egi bihurtu nahi dugulako euskara bera eta etorkizun oparoa eskaini.